Eskerrik asko, Fermin, eta ongi etorria, japera. Ez horregatik, horea, niretzat. Bueno, jakin badakizu kultureko izpenez ari garela, artefaktua hitza nolabait guain modan jarri da. Eta, karo, ni zure liburua irakurtzean, behin baino gehiagotan, zer da hau, eta zer da zure... Ez dakit gehiagiri kostatzen gote zaidan artefakto hitz hori. Gure lagun batek, haizu ere liburuan askotan agertzen den oinatigar ilustre batek, ez dute ipatuko instrumentoa zein den inor baztergarri edo ez agertaraztearren, baina esaten zuen Ruberrek. Izu, badaude instrumentoak eta artefaktoak. Musika instrumento guztiak ez daudela alegia maila berean, ez? Ja. Baina, bueno, badira galdera hori iskin egin didazunez, bueno, sartuko gara liburuan. Ez, barkatu, jone iskin ez, artefaktua bada, bai, liburua bera bada artefaktua gian. Bai, ez, bueno, nolabait bi historio badaude, amaiera alderan gurutzatzen direnak, funtsean hizkuntzari buruzko liburu bat bada, baina eztabaidagai asko eta ezberdinak jarri dituzu mahai gainean, eta niri oso zaila egiten zait hau 25 minutuko elkarrizketa batera eramatea, hainbeste gauza daude aipatzeko, ertz ugari dituelako, ezan? Bai, bueno, hizkuntzari buruzkoa bada noski, baina nik esango nuke bizipen linguistikoari buruzkoa dela, ezta? Nik idatzi nuen lehendabiziko liburuan saiakeratxo bat zen, Neurona eta Zeurona izenekoa, eta ordan ura idazten genitzan, ustez eta estampa argazki moduko batzuk idatziz, elkarren artean agian zer ikusirik ez zukatenak, agian, talako batean etorri zaidan argia, ez? Une epifaniko hietako bat, nun esan nuen. Badio, bizipen linguistikoa zera da, bizipen estetikoa. Eta ordan iruditzean, neukala hor aterkin bat, ez? Hori guztia bere baitan hartuko zituen, esandako guztiak, ez da? Eta seguruenik ez dute inoiz abandonatu, ez? Bizipen linguistikoaren inguruko hausnarketak. Eta are gehiago esango nuke, bizipen linguistiko diglosikoaren hausnarketak, ez? Hori, momentutik islatzen dalako, euskalduna gara, baina gara euskaldun erdaldunak, gara erdaldun euskaldunak, gara bikoiztasun, gutxienez, bikoiztasun baten araberako hiztun euskal hiztuna garela. Eta ordan hori esploratzen dut, norabide askotan. Egon daiteke norbait esango duena novelan euskaralduna izateko, ez da beharrezkoa euskaraz jakitea. Eta beste batek esango dio, ez barkatu, euskalduna izateko ez da nahikoa euskaraz jakitea. Ez pauzu zure buruarekin hitz egiten, euskaraz ez zara euskalduna. Izango zara norbait euskaraz badakiena, baina ez zara euskalduna. Beraz, hor ni saiatzen naiz, zango modu zirkularrean, baina saiatzen naiz, horren inguruan, bizipen linguistiko, diglosiko hien inguruan, hainbat kontu mahai gainean jartzen, tartean, nola egiteko fikzioa, ala moduzko fikzioa, edo pertsonaiak eta badaudela. Gure mugak edo gure zinak, ez? Aipatzen dira hortik. Gehiagotan. Eta liburutik hartutako esaldi bat bukaeraldean agertzen dana, ez? Espainolaren eta frantsesaren oihartzun ozena. Bertatik datoz euskaldunon ezintasunak. Euskararen oihartzuna ez zentzutetik. Bueno, evidentziak dira, begibistako kontuak dira, baina ez dira aipatzen, ne ustez, ez? Kontrako aipatzen da, gure buruan jipoitzen dugu ikaragarri euskaldun ez nahikoak garelakoan. Nola izango gara euskaldun nahikoak, ez? Input guztiak jasotzen ditugun gehienak 1989an erdaldunak baldin badira, ezta? Ordan gero katalanekin gertatzen den moduan, katalanek bai lortu dute, guk ez dugu lortu. Nola ez zuten lortuko gure aldian, ezta? Espainola eta katalana, gaztelania eta katalana lehengusu propioak baldin badira. Noski, ez? Eta holan alde horretatik, pixka potzikotik ateatzen ditut, seguruenik soziologiako, soziolinguistikako, klusterreko onartuko lituzketen hainbat kontzeptu, zazi kontzeptu, ala nola oihartzuna edo, zezango dizut, inkonsiente linguistiko kolektiboarena, ez da? Esan ez bezala, zer gara gu euskaldun konsientea gara, baina izango bagina inkonsienteak seguruenik hainbat hobe duela urtekoa ziren antzera, ez da? Eta, bueno, normala da konsienteak izatea eta ez inkonsienteak, hemen bizi gaituena inkonsiente kolektibo linguistikoren batek bizi baldin bagaitu, erdaldunagoa delako euskalduna baino, ez? Eta horregatik gure erregistroak
infinitoak dira, zenbaezinak dira espainolez, eta ez horren beste euskeraz, baina ez alda normala. Zer egin behar dugu horrean, gure buruak jipoitu, edo horrez eta hortik jarri, eta hortik aurrera hasi gauzak beste modu batez aztertzen. Eta oihartzunarena gauza, bera, zer da hezkuntza? Oihartzuna ez bada. Galdera, muturreko galdera litzateke, hizkuntzak benetan ikas daitezke. Prozesu intelektual baten araberako emaitzak dira, edo errepikapenez norberak bereganatzen dituen egitate, mentalak edo kulturalak. Eta hor ere, nuen beste epifania moduko bat, zuzen garela, oinatiko lagun batekin gizketan, ez da? Ni oinatiko euskeria, enai zona, ez daukat doinua behar bezala hartuta, gure berandaldia ikaragarri erdalduna izan zalako, ez da? Historiako erdaldunena, legia guaina zarragoak baziren guaina euskaldunagoak eta guaina gazteagoak baita ere, eta oinatik nola eman zaion buelta da miragarria, baina gian oinatik baino ez da gertatu, 5.000 biztanletik gurako herrien artean, ez da? Eta horren galako, honek askotan esaten, oinatik ez da esaten, ez da zer, eta da pertsona bat, azken 20 urtean bizi izan dana Hondurasen, Norvegian, ez daki nun, eta horren galako batean etorri zitzaidan, baki gauza simplea dela, eta gian begibiztako aurkikuntza bat, baina zen nion, keltze horrela ditzen baita. Zuretako euskeria oihartzun bada, Ordan zu badakizu zela esan biozuna, oihartzun badalako, eta netako ez da. Netako ez da oihartzun hori, ez da? Ordan, bada ozena, batuaren bitarteko euskararen oihartzuna ozena, ez da ozena, digunez, ez da? Izan ere zu liburuan ere hori aipatzen duzu, euskararen batasuna egina dagoela, baina konpaktazioa, hiztunen arteko konpaktazioa falta izan zara. Bai, beste kontzeptu bat duela 20-30 urte askotan ibiltzen genuena, kafeantzokian eta zenbagaran, eta zertarako egin zen kafeantzokia, euskaldunen arteko konpaktazioa lortzeko, Bilbon, Euskal Herrian, munduan. Hori zan, gure helburua, oin erabileraren inguruan ari gara, eta konpaktazioaren kontzeptua ahaztuta bazterrean bezala gelditu da, baina evidentzia bada, bakizu, interneten, Twitterren eta lau diskusioetan, ibiltzen gara, Zabala eta Pipi eta Lander eta nahi ezak zer, eta beti garrizaletasunari eutxi behar zaion neurri batean, bai baina ez, Eusko Espainola onuragarri litzateke, are espainola bera erabil genezake Euskara desberdinen, erregistro desberdinen arteko aglutinante edo eranskari modura, ezta? Holako diskusioa, eta guztizko egia ez dago, ez hemen, ez han, oso kontekstuala delako, segunta zertaz ari garen, berriarako artikulu bat, ez dago zabera, edo telesail bat, bikoiztua, ordan dosi horiek konpaktazioaren alde egingo dutenak nun dauden, eta ne ustez, ez dugu ezer egiten alde horretatik. Adibidez telebistak ez du ezer egiten alde horretatik. Hongo baniz telebistako zendaritzan, esate dizut benetan, fikziozko gauza guztiak hortik abiatuta egingo, nituzkeela. Horre, ez duzu askotan aipatzen, baina hip-hop musika eta argota eta hori aipatzen duzu, hitziten ari zaren arira, behar bada hortik argotaren garrantzia, musikan, eta zuk hor nolait defendatzen duzu, Spanglish-a dauen bezala, holako uztarketak, holako... Bai, baina jar naiteke baita ere beste muturrean, jar naiteke baita ere garbizale, nire gustu estetiko, linguistikoak ere hortik doazelako, ikusten dudalako eusteko kontestuaren arabera ikusten dudalako, segun eta zein den kontestuan, kontrakoari ere utzi behar zaiola, Eta hor, argota edo dela eta, esaten dena da, argota zer da, bere hortan, jende gutxi batek baino ulertzen ez duen idiolekto bat, hizkuntza pribatu moduko bat. Euskaraz eritzerakoan, ez ote da, berez olakori gertatzen, sensazioa ez dela jende guztiaren gana llegatzen zarela, baizik eta talde murritzago baten baitan ari zarela, horrek balioko luke, betzet esateko, orain ari naiz hemen, modu murritzago batean, baina argotaren bitartez, modu gustagarri batean ere ari ninteke, gauza homeopatiko moduko bat, baina horrez dago tesi sendorik, hori da personaia batek, alako batean botatzen duena, aurre ikusiz zer datorkigun, eta ikusten ari gara, zer da txilmafia, ikusten ari gara. Eta beste protagonista batzuen arteko solasaldiak, eztabaidak eta eztabaida sutsuak agertzen dira ere berrian. Halako batean,
talka handi badago, eta hor nolabait badago nego horrekin kantu bat ez, nire baitan daude biak, zapaltzailea, zapaldua, nik kantu hori etorri zitzaidan, esaldi hori, eta hori nolabait gizon bidaiaria eta marga protagonistek nolabait irudikatzen dute. Eta era berean, irakurlea momentu batean protagonista batekin identifikatzen da eta era berean bestearekin, ez? Bai, eta are biekin batera, ez? Posible da identifikatzea, ez? Hor, zeintzu lirateke muturretan dauden kontzeptu nagusiak. Bat botako dut, ezta? Badago, ni ustez hizkuntzaren eta area berriaren aldeko diskurso bat, ni ustez nagusi dena, ez? Zeinak esaten duen euskaldun, euskaltzale engaiatua, konprometitua, inoiz ez dagoela oker. Ez? Nolabait horrek emango balizukeia, nola da, Aita Santuarena, infabilidadea. Baldin bazara euskaltzalea, euskararen alde baldin bazaude, engaiatua baldin bazara zaude, nolabait beti zaude zuzen, ez? Busturian... Kobizi urtagiria eukiko bazen. Busturian naiztuteran. Busturian naiztuteran, ez? Ordan, mutur batera baldin magoaz, hori genuke. Eta beste muturrean kontrakoa genuke, ez? Diskurso bat, axiomatikoa izan nahi ez duena, ez da? Hemen ez dago axiomarik. Ez dago axiomarik eta dana kontekstuala da. Eta ordan, kontekstualki, aitortu behar da zer den Bilbo, zer da euskara, zer da euskal izaera Bilbon, zer da oinatin, zer da ez daki nun. Nik ulertzen dut, axiomatikoa ez den diskursoaren bitartez, orain bezaldera noa, euskara kaput. Euskal nazioa kaput, aberria kaput. Baina horrek nora erabaten gaitu? Nire kasuan erabaten nau, jakina izatera zein den nire kontratoa. Nire kontratoa, ez? Euskararen aldeko diskursoarekin, eta baita ere nire buruarekin. Zein da nik nire buruarekin nahi dudan kontratua. Axiomatikoa erabat den diskurso batena? Ez, zait interesatzen. Bestaldean dagoena? Ez, kondenatzen ari naizelako eriotzera. Bai euskara bera, bai euskal nazioa, bai etena delakoa. Horri buruzkoa da. Zakitu lertu den, baina... Bai, eta gainera esango nuke, irakurle batek baino gehiago zure burua hor ikusiko duela. Esan nahi dut, Fermin Etxegoien agertzen da eleberrian, zuzenean, zeharka, eta batzutan bazala kafeantzokiko kazetari hori, beste batzutan Ruperren laguna, eta Fermin Etxegoien bera ere agertzen da. Hori da, keinutxo bat hori autofikzioa dela eta batzuen guzti zain deitora-garria. Ni hain iruditzen zait guk gehien maite dugun literaturaren oinarrian dagoela. Autofikzioa delako autofikzioa. Eta horren nolait pixkatu provokatzaile edo ez? Esan ez, Fermin Etxegoien bera oso aldaera ezberdinetan agertzen delako. Bai, ez dakit, bai. Bezkaturi igual, eta gehien arrotzen nahuena, ez da, alde provokatzaile horrek, baina exhibizionismoa, bai, zatik ez. Bueno, Bilborroken gaude, adimat badugunok beste Bilborrok bat ezautu genuen, ez? Zu segurazki askoz gustora gongo zinateke Bilboko kafe antzokian, ez? Katedral bat zuretzat, ez? Eta denontzat. Noski, orain arte, 10. galderan gaudet, ez dugu Ruper Ordorika aipatu, baina eleberrian giltzarrietako bat Ruperren musika da, eta Ruperren musikaren inguruan egiten dituzun hausnarketak. Bada, goazen Loraldia jaialdira, gau marabilloso batera, Fermin Etxegoien eta Bernardo Atxagak zuzendu da. Gala bat izan zean, ez? Esango genuke. Bakizu ziklo ura izar han estar, ez? Jerriren ideia, Jerri Corral, hemengo kazetari veterano, historiko baten ideia, bertsioak egitearena, artista baten obra hartu eta bertsioak egin, normalean kanpotarrak. Hori da, baina egun hartan etxekoa izan zen, ez? Ruper etzan etorri, gonbidatuta zegoen eta etzan etorri. Eta nire esan zidan, ez? Nola joango naiz? Ze joango naiz nian publikoan, eta jente guztia nire begira, nola erreakzionatzen dudan, nola ze... Bueno, ez dakit entzule edo ikusleen artean, zenbat egongo dian gau hartan bertan izan zirenak, ez? Baina
nik nire burua ez dut oso euforikotzat hartzen, eta gainez askotan gauzak oso serio hartzen ditut, baina gau hartan oso euforiko atera nintzen, oso gau gogoangarria antolatu zenuten. Nola gogoratzen dituzu? Bueno, Kafe Antzokia izan da gauza euforiko bat. Bueno, Bilbo da hiri euforiko bat, hori izan da. Bilbon badago euforia bat. Akizu, hauek galtze dute kopa, hauek esatu dute nire zelako. Esatu dute nire zelako. Gaina, euforikoak dira eta ez dira bipolarrak, eta ez dut harinki erabili nahi, bipolaridadea bezalakola termino gaitz bat. Galtze dute kopa, eta urrengo egunean jazten dira zanez, bueno, galdu dugu, baina egian gu gara munduko galtzailerik onenak. Badaukate euforia hori, ez? Eta hori, ondo dago. Eta hori kontagiatu edo gutxatu egiten da, ezta? Eta liburuan egiten da horri buruzko aipamen bat dena, atletik barne ez nuke esango, baina gian baita ere, ezta? Lotu nahian, ezta? Nire ustez, Ruperren ekitaldi historiko horiek, ez? Urtean behineko ekitaldi, ez? Kontzertu hori, urte bukaeran eta horrek nik botatzen dute novelan, ezta? Halako euforia batera eramaten gintuela, ez? Zer nola dituko diogu klitxeetan erori gabe? Bueno, eroriko naiz klitxeetan, osea, moderno eta eklektiko eta euskaldun noranaiko eta urbanita eta halako tonkeriak. Hori guztia, benetan, nik pentsatzen du sinisten genuela, ezta? Baina era berean gau hartan atxaga oso divertigarri, oso alegaraka den, berari. Atxagak izo humore dauka, kriston humorea dauka. Ez dakit hain ezaguna dan hori. Ez ezaguna, atxagaren alde humoristikoa? Niri harritu ninduen onerako eta zure emanaldia ere. Gitarra eskuan, Ruperren kantua. Kolaz bat, pizka bat, ez da. Bai. Bueno, musika aipatu dugu, Ruper ere aipatu dugu. Liburu honek eskatzen du, patxada batez irakurtzea izan ere, eta ez bakarrik liburua eskutan edukitzea izan lezuk aipamen musikal asko egiten dituzu. Xetasun handiz aztertzen dituzu hainbat kantu, ez bakarrik Ruperrenak, esaterako munduko errege izan ziren Beatlesen kantuak, Leonard Cohenena, Susan ere aipatzen duzu, eta irakurle bezala eta musikazale bezala uste dut, bazinbesteko liburu badala gerturatzeko musikara ere, ez? Baina niri ezinezkoa izan zait liburua irakurri besterik gabe, orrialdeak pasatzea, tarteka geratu behar nuen eta irakurtzen ari nintzen hori nolabait korroboratu behar izaten nuen, ez? Pantailara junez, YouTubera edo internetera. Eta alde horretatik oso ariketa polita izan da, zen nolabait jakinduriaz bete gara zure liburuarekin ere. Eskerrik asko. Egia da, internetak asko laguntzen duela alde horretatik. Gogoan daukat Costelloren biografia, oin 6 bat urte edo argitaratua, eta gauza bera, ez? Irakurtzen izara eta hola kontatzeko 50 hamarkadan gure aitak oso gustuko zuen George Thingling, sekula santak entzun ez zuen horbet, telefonan, pling, eta entzuten ari zara, ez? Bai, aldatu da alde horretatik, ez? Egin da egiteke irakurtaldi lagundua. Bai. Eta nolait eztabaida arinagoak ere badaude, ez? Ja denak sakonak. Baina badago eztabaida eterno bat musikan dagoena, ez? Herri musika eta musika konserbatorioko musika edo trebatuena. Eta, karo, munduko errege izatera iritsi ziren Beatlesak 4 akorde, 3 akorderekin egindako kantuekin, ez da? Eta orain bat aipatzen dituzu. Ze izan ere, do, la, fa, sol nota hauekin mundua konkistatzera iritsi dira. Bai, hola da. Misterioa, ez? Hori da, ez? Bueno, gauza asko esan genezake, noski, baina horren inguruko hausnarketa pilo bat dago, adibidea jartzen dira, Rupert bera jartzen dugu pizka bat noranahiko, izan daitekeen artista baten adibide edo erakusgarri gisa, eta hor badago beste paralelismo bat, kontziente lehen aipatutakoa, hizkuntza dela eta euskara dela eta gure kasuan, euskaldun diglosikoen kasuan, musikari horri, musikari zaputze o frustratu horri ze gertatzen zaio, gauza bera gertatzen zaio. Akademiatik datorrela, konservatoriotik datorrela,
Eta horren zer nahi luke funtsean, musikari inkonsienteago izan, bere burua askatu, blowing in the wind, do fasol, nola ez, edo, en fin. Oso lonely, zebea nahiko oso lonely dago, ere? Hori da, ez. Eta ordea, tenkatuta edo lotuta bezala dago, ez. Ordean hor badago paralelismo bat, badirudi bi hildo narratiboak oso bestelakoa diela, baina seguruenik gauza beraren inguruan ari gara. Bueno, arrazionalitatea eta sena, azken finean, ez. Hori baina gauza eternalagorik ez dago, seguruenik. Badira, deigarrekin zaizkidan, txatxan agertzen da momentu batean, jajaja askotan abiltzen duzu, karkar ez duzu, jajaja. Edo momentu batean a tomar por culo, idazten duzu ere ez. Eta hori lotzen dute bukaera aldean esaten duzun horrekin, ez? Zabar jokatu duzu tarteka eta zuk diozu hori egin behar izan zela behar bada euskararen batasunaren... Horregatik esaten dut hori fikziozko narrazio batean ezen ez tesi bat modura, ez? Tesia nahi zain ambiziosoa tesia bilakatzeko. Baina intuizioa bada, oso modu simplean esan da, ez? Duela berrogei eta 10 urte, batua antolatu zenean, ikusten baldin da, ez? Egoera diglosiko batean zaudela, esatu duzu, zein behar da diglosere horre egiteko, zen euskararen barruan dagoen espainola erauztera, kentzera, agian ez, agian erabili behar genuen. Txil mafia pizko bat, ez? Noski, ez, baina ez txil mafia ezberdina, ze ordukoa ez zalako euskainola, ordukoa zan espainoletik zetozen, datozen hitzak eta esamoldeak euskararen kontestuaren arabera emanak. Hori ez da euskainola, desberdina da. Gu hain ez gara euskainolez ari, naiz eta tarteka, hiztegian agertzen ez diren, onartuta ez dauden hitzak erabil ditzakegun. Ordukoa ez zan euskainola, zan erdal terminoak eta erdal espresioak eta euskararen, euskararen eremuan, ez? Eta baldin badator akademia esan ez, fuera, kendu. Horregatik jartzen dute Amorizaren adibidea, ez? Amorizak esaten dute, gure aiteikia ilusoa zen, ez? Eta horretan, zer esaten dio hiztegiak, ilusoa ez dela existitzen, ez? Eta, ilusoa eta prebisorea, edolako zerbait, ez? Aurre ikuslea jarri behar du, ez du jarriko, Amorizak. Ez daukat hori da linguistikorik Amorizak? Bizkaieraz nola batuaz, ez? Horren horri deitzen diot. Eta gero, hizkuntzaren esteta, ez gure burua daukagunok, olakoak gara. Azten baldin bagara Zabarrean, handik eta 20 urtera gaude kontrakoan, gaude garbizale eta disfrutatzen, disfrutatzen barrokismo batektaz eta abar. Aldeantziz egin da, logikoa, noski, zer egin behar zuten? Ez, diglosia baldin badago, kendu, espainola eta heldu euskarari, bagian estrategikoki, Zabarretik garbira, ez ziguten horrela esaten eskolan, ez? Ariketak egin behar zirela Zabarretik garbira. Eta eraberean bat, tarteka oso divertigarria zarela iruditzen, ez? Nik barrera egin dut ez momentu batean aipatzen zu asterista Obelixen aipamen bat, eta parente sartzen jartzen zu menta da. Ez betzela dolertzen, menda. Menda da menta, ez? Menta da menda. Eskertu dut parentesi artean jarri dut. Zubazenekin zer den menda. Eta gero aditzaren konjugazioan ere, esaten zion beharren ziotxon eta horrelakoak hori ere nahita eta askotan aipatzen. Eta zer esan ez du horrekin? Erabiltzen dezula, nolabait, ez dakit behar bada eleberrietan nik hainbeste ez dut joera hori ikusi eta zukor... Trinkoak? Maiz sartu duzu, ziotxon estiloko asko. Bueno, eta lako batean bukera aldean esaten dut, imaginatuz balizko betorkizun bat, esaten dut, nakuz bezalako aditzak modan jarri ziren, ikusten nau nakuz, ze ederra, nakuz, berak nakuz. Eleberrian aita edo bidaiaria odarkor xamarra da, edo... Segurazki, sensazio hori argian ez dake, ez da bai da sutxi horietan, ez? Bai. Eta oberoa behar bada ere. Eta eraberean semea hotela da, ez? Eta hor dago paradoxikoa dan zerbait, ez? Aita nolako dan, semea nola... Ez baina ez da aita, Osea, semea ez da horren aita. Semea ez da horren semea, bai. Semea da marga. Baina bere bikotearen... Ez, bidaiariak, ez bidaiarek... Bale, egia da, bai, nastu egin naiz, barkatu. Bueno, ez dugu ekenduko, Baina, hor, zertan lan indoan, totela hitzaren erabilera, ez dijoala prezeski hor agertzen den gaztetxo batengatik, ez?
Bueno, hori hasieran dago, lehen aipatu bezala, inkonstiente linguistiko kolektibo baten arabera bizi bagara, nun euskalduna ez den, eta gehien bat espainola den, zenbateino ez ote daiteken hori lotu bizi dugun edo bizi gaituen egoera linguistikoarekin, ez da? Horrekin, eta hori, hor dago horren moduko, horren inguruko esplorazio bat esan dezagun. Hor oinarria ez bertan legoke. Diglosiak berak ez gaituen egiten, ez totel. Baina nahi baldin dira merkatu edo hurbilarazi terminoak edo kontzeptuak nuzez posible da. Bueno, bukatu barra daukagu eta utzitu goza asko aipatu gabe, Unamuno bera ere, ez aipatzen dezulako. Sensazio kat izebergaren punta besterik ez deula atera elkarrizketa honetan. Eta nik egingo nukena gustora da Zaldondoko bidea hartu kotxean, ez dakit, berdintzait Maserati bat, o Fortuner bat, baina zure ondoan eta Ruperren kantuak entzun ez joan, ez 10 urte dialako gurren goizean diskoa atera zela, eta hor, liburuan hainbesteak guzti aipatzen dituzu, txirrindularitza zere hitzieten zu, trenoa, ez, eta trenoa, Kenny Wallacen trenoa, ez, Ruper Ordorikaren diskoetan, eta halako gau bat ez kantu, nire ustez kantu honenetako bat hori delako. Gustora egingo nuke bidei hori eta... Egiten dugun, bai. Eskerrik asko, Fermin. Zuri. Eta zorionak. Esker. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.